Kaixo, Manoli Gartua naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko Arabako Kampuseko errektore ordea, eta ongi etorria eman nahi dizut enplegugune 2021 batera, Gasteizko enplegu foro virtualera. Aurten, ikusten duzunez, foroa formatu virtualean da, baina aurreko ediziotako funtzionalitate guztiak mantenduz. Bertan aurkituko duzu, enpresek, lan eskaintzei, eta enplegua bilatzeko prestakuntza eta orientazio jarduerei buruzko informazioa. Era berean, enpresekin eta teknikariekin zuzeneko txat baten bidez hitz egiteko aukera izango duzu. Zure zalantza guztiak, haien laguntzarekin argitu ahal izateko. Atsegin handiz, gonbidatzen zaitut, enpresa eta erakunde laguntzaileen estanak bisitatzera, zure interesakoak diren tailer eta informazio saioetan parte hartzera, bai eta enplegua bilatzen laguntzeko online banakako tutoretzetan parte hartzera. Ongi etorri, erregistra zaitez ez ere ez galtzeko. Kaixo, Igor Salazar naiz, Gasteizko enplegu zinegotzia. Ezagutu nahi dituzu lanpostu bat lortzeko tresnarik onenak? Gustatuko litzaizuke ezagutzea zuzenean enpresek eskaintzen dituzten lan aukerak? Ongi etorri Enpleogune enplegu foroaren plataformara. Gasteizko Udalak eta Euskal Herriko Unibertsitatearen Arabako kampusak antolatuta. Aprobetxatu aukera hau, zure etorkizunagatik.